Uraren bidaia. Ura hodeietatik jauzten da euri moduan. Ura mendi tontorretatik errekak sortzen jaisten da. Maldak bukatzean, ura erreketatik ibaietara pasatzen da. Gizakiok ura urtegietan pilatzen dugu. Urak tutu handietatik bidaiatzen du gure etxeetara. Guretzean, ura dutxatzeko, edateko, platerrak garbitzeko eta hainbat gauzetarako erabiltzen dugu. Gure etxeetatik ur zikina tutuetatik ateratzen da. Ur zikina araztegian garbitzen da. Araztegitik ur garbia ibaietara bueltatzen da. Ura ibaietatik itsasora doa. Itsasotik eguzkiaren beroari esker, ura lurruna eginda hodeietara igotzen da. Uraren bidaia. Ura hodeietatik jauzten da euri moduan. Ura mendi tontorretatik errekak sortzen jaisten da. Maldak bukatzean, ura erreketatik ibaietara pasatzen da. Gizakiok ura urtegietan pilatzen dugu. Urak tutu handietatik bidaiatzen du gure etxeetara. Guretzean, ura dutxatzeko, edateko, platerrak garbitzeko eta hainbat gauzetarako erabiltzen dugu. Gure etxeetatik ur zikina tutuetatik ateratzen da. Ur zikina araztegian garbitzen da. Araztegitik ur garbia ibaietara bueltatzen da. Ura ibaietatik itsasora doa. Itsasotik eguzkiaren beroari esker, ura
lurruna eginda hodeietara igotzen da.